Gurekin daukagu Joseba Aizka, Joseba, ze moduz? Eso, Aitor. Ondo, Ondo, bai. ezagutu Luis. Ez. Ja, Bai, lasaituta, bai. aldagela bat zure menpe egon ostean, ja, kasetari Bai, bat ez da asko haciendo izango. escritura txikita. Vale, bueno, sarreren aipatu dudan bezala, denboraldi osona egin duzue, Mhm. eta, zera, lorpen historikoa izan da zuena, nola baloratzen duzue denboraldi? Nire uste denboraldia, batez be amaiera, ezin hobea izan da. Osea, nik atxularreko entrenatxelea naiz, taldea duela 8 urte hartu nuen, erregionaleko 3. mailan hartu genuen, eta momentu hartan norbait esango balit, gaur egun atxula hor lehentasunezko mailan egongo zela, ez nuen sinistu, osea, niretzat gauza historikoa izan da. Mhm. Eta aipatu duzu ez, hainbat igoera prozesu zen dituzue bidean, Bai, hori da. eta gainera, azkenengo asko borrokatu ostean, azkenengo era 2008an lortuta, izan dituzue hiruzpalau denboraldi nahiko potenteak ere, Bai, ezta? lehenengo urtean, saiatu ginen maila mantentzen, eta, gero fitxatu genituen zenbat jokalari, Murrio Orduñako jokalari bana, eta, gaine- gehienak dira Orozkokoak eta Laudiokoak, eta, maila igo genuen taldean, eta duela 2 urte geratu ginen igotzeko puntu batera, eta pasadan urtean berdindu genuen igo zen taldearekin, baina gola beraz delakoarengatik, beraiek igo ziren, eta gu geratu ginen pizkat. Hau bete hortz. Bai, salduta bai. Eta aipatu duzu, bi denboraldi jarraian, geratu zaretela apur bat igotzeko atarian, Bai, hori da. eta lehen off the record aipatzen genuen, ez? Lau partida zenituzten denboraldia amaitzeko, bitan baino ez zenuten irabazi behar, baina lehenengo bi partidak, Bai, kale. atxu ez da, esan duguna. Emozioa azkenen arte, bai. Galdu genituen bilehenak, pizkat urduri jarri ginen guztiok, ze pentsatzen genuen errepikatuko zela 3. aldiz, dena alde izatea, eta azken momentuan, zerbait txartu egitea, baina, egin genuen olako konjura bat, taldea, ostegunetan joan ginen talde guztia faltzera, eta, azkenan, lortu genuen bi partidak ateratzea, eta igotzea. Katarsi bat, Bai, eta hori da. gero, apur bat, Bai, mamuak usatu, eta nik uste dut baietz ikusi genuela ja, gertatzen bada, gertatuko da, baina, saiatuko gara azkenen arte, bai. Mhm. Eta aipatu duzu igoera historikoa dela, ze suposatzen du klubarentzat, bueno, herri txiki batean, Orozko bezalako herri txiki batean, azkenengo urtetan kirol mailak gora egitea. Ba, niretzat historikoa da, ze Atxulaurrek ez da inoiz lehentasunezko mailan egon, gu iritsi arte egona zen 2 aldiz lehenengo mailan, baina horietan Jaitsi zen. maila galdu zuen, Mhm. denboraldi amaieran, eta guia, historia txiki bat egin genuen, hori 3 urte, honekin laugarrena, lehenengo mailan egonez, eta, igotzea da, azken pausua emotea edo. Mhm. Eta eh, ja zenituzten bizipen horiek, ez, ia igotzearena, aurten hasieratik zen helburua edo uneren batean ez hasi zenuten. Aurten bai, aurten. Bai, aurten hasieratik zen helburua, baina saiatu ginen pizkat hori burutik kentzen. Igual, ze azkenean, igotzea jartzea helburutzat, ekartzen zaitu presio bat edo, irabazi behar duzula astebururo, eta igual galtzen duzu partidu bat, eta jendea badoa, jo, Ja, lur jota, eta bakarrik ze, galdu duzu ze partida txarrak bat. gara, eta hori, denboraldia luzea da, eta pizkanaka, Mhm. Adibidez, uneren batean sentitu duzue, bai, askotan, osea, bai. urte hau izan da zaila, gu beti izan gara talde bat, sartzen genituen gol asko, baina sartzen zizkiguten bai gol asko, eta Eta aurten aldatu dugu, igual kostatu zaigu gehiago golak sartzea, baina ez dakit, talde helduago bat egin gara, eta izan gara uste dute mailako gol gutxien hartu dituen taldea. Mhm. Eta horrekin, pizkanaka, partidak irabazten batzutan
jugando sucio esaten dena, edo jugando Bai, no bonito, bai, baina, bueno, emaitzari heltzen, puntuak ez? atera ditugu, eta, bueno, horretan gara urte osoa. Aha. Eta, bueno, aipatu duzu, apur bat, egin duzuela trantzizio bat, ez? Talde helduagoa, agian talde italiarragoa, ez? Bai, nik hartu nituen mutilak, hartu nituen batzuk, 19 urterekin, orain dauzkate 26, 27, eta nabaritzen da, igual, kostatzen zaigu gehiago korrika egitea, baina helduago gara, eta badakigu noiz egin behar diren faltak, badakizu olako futbol gauzak. Bai, helduagoa Hori da. zaretela eta badakizuela, bueno, pues, batzutan partidak gelditu behar direla, ez? Gelditzen, eta bueno, aurten ikasi dugu irabazten partiduak ez, ez merezitzen. Ez dakit, Ah, bai, osea, Baion gara adibidez, gurekin berdin duen hirugarren taldea, Umore Ona, han Usansolon, egon ginen, eta irabazi genuen 0-1, egon ginen partidu osoa defendatzen, eta azken minutuan sartu genuen gol bat, eta Catenaccio. gol horrengatik igo gara. Osea, bueno, pues, Hori da. bai, nolabait lehiakorrak izaten, ez? Hori da, bai. Eta, bueno, aipatu didazu lehen, agian zu hurrengo ikasturte, bueno, hurrengo denboraldian ez zela egongo, ez? Hori da, Printzipioz, bai. zortzi urteren ostean. Zortziteren ostean hori da, ni futbola utzi nuenean jolasteari, hasi nintzen hemen entrenatzen, eta behar dut ja atxeden bat edo Mhm. txien urte bat ez, gero ikusiko dugu, baina. Eta zure uste zein izango da taldearen erronka, ja hori lehentasunezko mailan egonda, ez dakite igotzen jarraitzea kimera bat den, edo posible den, edo nola ikusten duzu? Nire ustetan, kimera bat da, ze ja nabaritzen da maila asko altuagoa dela, baina bueno, nik lehenengo mailara igo ginenean, gogoratzen dut, lehenengo entrenamendua, esan nuela helburua zela maila mantentzea, eta etorri zen presidenteak, eta esan zuen ez, helburua zela 2 urtetan lehentasunezko mailara igotzea, eta nik barre egiten nuen, nik gusten nuen ezinezkoa, baina berak esaten zuen baietz. Eta pasadan astean hitz egin nuen berarekin, eta esan zidan, bai, 2 urtetan igo behar dela urrengo mailara, eta bueno, igual, berak ni baino gehiago badaki. Eta zure ustez, bueno, zenbat zuk badakizu ezagutzen duzu taldea barrutik, urte asko egon zara eurekin, zenbat jokalari geratuko dira hurrengo denboraldira begira, zein aukera ikusten diezu? Hurrengo urtean nik taldea esku honetan utzi dut, izan da arrazoi bat taldea usteko, ze Ja, lekukoa ematea, ez? geratuko da nire lehenengoa, nire bigarrena dela Jon Patiño, eta geratuko dira, berarekin hitz egin nuen, 14 jokalari inguru. Gero, bueno, saiatuko dira, bete egiten dugun moduan. Fitxatzen lehenengo Orozkon, nahiko herriko jendea jolastea, eta ez badaude Orozkoko jokalariak, ze zaila da batzutan jende gutxirekin bilatzea, bueno, hasiko gara, Atzerrira, ez? hasiko dira, Claudion, arrenku dira, bueno, inguruz, hemen ez da ezen ordaintzen, da ezin diozu, Mm. beste lekuko jendeari etortzeko, zer dute, Oraindu behar dutela bere bai, patrikatik, bai. hori. Eta, bueno, lorpena izan da historikoa, baina baina zentzu askotan, ez? Presidenteak, zuk aipatutako presidenteak, aipatu zuen, pentsatu behar zuela, ez? Agian ez zuela jarraituko klubean, eta lorpen honen ondorioz, eta arrakasta honen ondorioz, badirudi motibatu dela, ez? Motibatu zen, gora etorri zen, eta autobusean Gernikatik bueltan, igo ginenan, esan zigun beste urte batez jarraituko zuela, eta egin zuela guztia jarraitzea, eta ni posik, atxolorrek lortu duen guztia, bere lanagatik izan delako, berak hartu zuen hau talde txiki bat zenean, ez genia talderik, nagusia zegoela hori hirugarren mailan, eta talde gutxi, eta bueno, pizkanaka talde gehiago daude orain, bueno, gu gorago gaude, atxulaur be bat atera zen be bai, eta herriko ba, Gazteekin, ez? gazteek jolasteko, eta bai, Mhm. ni posik. Eta nolabait honi guztiari urrezko itxiera bat emateko, gainera prestatu duzue atxo eguna, ez? Bai, hori da, atxo eguna prestatu dute larun batean, Orozkon, dagoela Baskari herrikoi bat antolatu dute, hori jendeak, eta gero kami batekin, eramango gaituzte herritik, balkoira aterako gara,
Eta gero, bueno, gu taldekoak dago potea herritik, gu joango gara faltxera bakarrik taldekoak, eta gero dago romeria bat, osea, ospatzeko egun Agian egun historikoa horretan lesioren bat dago, ez? izan liteke bai. Eta, bueno, ez dakite, suposatzen dut jende guztia gonbidatzen duzuela joaten, eta Bai, bai, bereziki agian balkoiko ekintzara, ez? bai, hombre, polite esango litzateke jendea gotean, ba, adibidez, azken partidan Gernikan, armaia osoa berde zegoen, osea, etorri zen Orozkoko eta Laudioko jende asko, eta ba, etxean jolastea bezalako izan zen. Osea, gola sartu benuenean, zelai osoa zegoen garrasika, eta oso polita eskatzen da, nik uste dut, ba, janari aukita, eta, bueno, egun polita izan da, jendea etorriko dela, Mhm. eta bueno, ospatuko dugula berri modua. Bueno, eta zuk utziko duzula lanpostua, bueno, lanpostua dago zure entrenatzaile postua, zer esango diozu Jon Patiño? Zer komentatuko dio? Ba, ni jasan nion lagunduko dio dela, osea, behar duenean zerbait, ba, hor nagoela, nire laguna da. Mhm. Eta, bueno, nik uste dute, bera futbola azko gustatzen zaio, eta ziur nago ondo egingo duela. Mhm. Eta amaitzeko, zein da zure ustez talde honen arrakasta zazpi zortzi urtetan hau guztia egiten? Ba, nire ustez, ba, talde futbol bat baino gehiago lagun talde bat izatea, edo familia bat esaten dena, hemen daukagu sortea, garela denok, ba, ingurukoak. Igual ni jolastu dut beste futbol taldetan, ba, zarela bakoitza punta batekoa, eta igual, harreman hona daukazu, baina bakarrik futbolean. Hemen, ba, harremana futbolerik kanpo dago, osea, beraiek lagunak dira, egiten ditugu gauzak, beti saiatu gara giro ona izaten taldean, eta nik uste dut hori izan dela gakoa. Momentu txarrak etorri direnean, ba, denon artean, saiatu gara aurrera eramaten. Mhm. Ez da arazorik egon, ez da inolako gatazkarik egon jokaleen artean, osea, niretzat hori izan da gakoa, ba, lagunak izatea eta lagun modura ateratzea. Mhm. Ederto, Joseba, mil esker gurekin egoteagatik. Zuei, Espero dugu larun batean jende asko egotea, eta oso ondo pasatzea. pasatzea, bai, hori seguru. Eta ikusiko dugu hurrengo denboraldian, ea zer moldatzen zugabe. Bai, seguru ondo egiten duela, bai. Bale, ba, mil esker eta zorionak. Eskerrik asko eta zuei.